zuekin. Eta usaina, ai, hemengon joan, amona prestatutako babarrun gorriak. Ai, nire bilo batxo maitia, etorri alaiz azkenean. Orain gogoratzen alaiz nik prestatutako babarrunekin ze janote duk azken urtean. Ez diat pentsatu egin nahi. Ai, amonatxo, etorri pimosio magarezutetan. Zu bai amonatxo goxo eta polita. Jesus motel, nik etzekia zer jandekean, baina indarrik ez aipata, ezur guztiak uskatu behar dizkiak. Ai, Lukas maite! Etorri zara azkenean, ze musibili zara, asko gogoratu zara nitaz, ze musakitoko neskak, asko ligatu alduzu? Bueno, zu lehengo lepoti burua, etzea bate aldatu, haze marilo kasean. Sorpresa txoba dauten zuretzat. Nire lagunek esan zuri ongi etorria emateko, bertso eta dantza prestatu dizugu. Ea gustatu zaitu, lehenengo dantza egingo dizugu.
Ia uite naizea. Egiptoko polizia esatera du, ez zintzen makartzelan egon gara. Bai, ama, hori ere probatu dut, baina alasai. Hori ere bai, zer egin duen ba? Zui opainen batekarri egin nahi eta denda batera sartu nintzen. Ez dakizek kristo gertatu zen, baina alarma jo zuen. Ura zen eskanbila. Eta zer gertatuko, eta nire apura nintzelakoan, atxilot egin duten. Ta nola argituen dena? Polizia ni aztertzera etorri zen, eta komisaldegira eraman duten. Eta konturatu ziren nik errurik eneukara, asko utzi duten. Hoi die abenturak, gustura egon zaitezke asko utzi zintuztenean. Bueno, utzitzagun kontu horiek alde batera eta konta eguzu zer egonrik duzun lurralde horiek. Egipton, gehien gustatu zaidana, Egiptoarek oraina milioika eta milioika urte eraikitako piramideak, obeliskoak, esfingeak eta abar izan dira. Eta nolakoak ziren, zertarako eraiki zituzen? Bueno, guain ezin hasiko naiz dena kontatzen ez da? Aspertu hor hartuko zuen? Baina zerbait kontatu behar dut. Ara, hemen atorra ituna ere. Bueno, Aitona, zer dut, ez daukezu bada itxura txarrik. Ikbere, ez daukak itxura txarrik, zer musibili ez moten. Zerbait ikasiko buena da. Bai, Aitona, 11 ikusteko eta ikasteko jaioa gera. Bota zarpa! Bai, Egiptoan, kanta interesgarri bat, Egiptoarek orainera urteak zorabitzen zuten hieroglifikoa da. Zer egiten duten? Erokena egonen, hortzak ere zaizkiak. Lasai, Aitona, hieroglifikoa. Nirekin egondako lagun batek esplikatuko dizu zer den. Begira, Aitona, guk irakurtzeko eta idazteko leherrak erabiltzen ditugun bezala, garaiatan Egiptoarrek irudiak erabiltzen zituzten. Irudiak esaten alde? Gauza askar idazteko matxerara? Garaiatan ez zegoen oain dagoen presik eta eskuesik ere, gauza patxiadan egiten zituzten. Gogoen bestela, idatzi zartzen bai. Beraien altxorrekin lurperatzen
polita ez da, Jose? Kontu horiek aspaldi bukatu ziren Maria. Oan hemen garen pausuek eman ezinik. Baina, ea zelan jota egiten duten ekintzaldean. Horregatik
baina niri asko gustatzen zeian bat aipatuko duzu. Txinatarrek izugarrizko garrantzia diote osasuna. Eta horretarako edozein adineko jendea ikus daiteke goizetan tai chi prest. Tai chi? Jakin aldaiteke zer den hori. Bai, nik behintzat ez dut sekulan horrelako hitzik entzun. Badirudi erlajatzen eta kontzentratzeko balio duen. Eta osasuntsuago egoten laguntzen du pertsona. Gaur egun leku askotan praktikatzen da, baita txilotik kanpoan. Oso interesgarria dugu eta zertan oinarritzen da. Oso mugimendu suabeak egingo dira, eta erlajatzeko eta kontzentratzeko balio du. Eta zer esan duzu, hemen ere praktikatzen dela. Zu berriz, zerbait herria entzuten duzunean, segituan zaude praktikan jartzeko. Ez, zu bezala egongo naiz beti zuta zure eskudorarekin. Ni behintzat gauza berria praktikatzeko prest nago. Bueno, ez gaitezen haserretu. Nire lagun batek tai chi praktikatzen hasteko oso garrantzitsuenak erakutsiko dizkizu. Eta gustatzen bazaizue, hau. Oinarrizko mugimenduekin hasiko gara. Lepoarekin izango dela. Aurrera eta atzera egingo dugu. 4 aldiz. 1, 2, 3, eta 4. Orain eskuinerantz ez dira eta ezkerrerantz dugu. 1, 2, eta 4. Orain, sorbaldarekin egingo dugu. Behat puntak sorbaldetan jarriko ditugu eta zirkulu erdi bat egingo dugu. Lehen da bizi aurrerantz eta gero atzerantz. 4 aldiz egingo. 1, 2, 3, eta 4. Orain atzerantz egingo dugu. 1, 2, 3, eta 4. Orain, belaunarekin gerriarekin egingo du. 2 besoak gerrian jarriko ditugu eta zirkulu handi bat egingo du. Lehen da biz eskuinerantz eta gero ezkerrantz. 1, 2, 3, eta 4. Orain ezkerrantz egingo du. 1, 2, 3, eta 4. Orain, bukatzekoz, belaunarekin egingo du. Belaunak juntu jarriko ditugu, 2 besoak belaunetan eta zirkulu handi bat egingo du. Lehen da bizi eskuinerantz eta gero ezkerrantz. 1, 2, 3, eta 4. 1, 2, 3, eta 4. Orain, beroketa bukatu ditugunez, prest gaude eta itxu praktikatzen hasteko.
Musikin bakarrik lasaitu naiz. Datorren astean bertan joango naiz izena ematera eta itxi praktikatzeko. Ikusiko zer irauten zuen. Hasiko zea, jarraitu. Zuk ere hobezen nuke erlajatzeko zerbait praktikatuko bazen, ezinen hain petrale hongo. Anere egongo dira lekutza berezia. Bai, eta polita gainera. Niri, asko gustatu zaila beti, Txinako harresia izan da, eta aterako asko zota. Ea, konta eguzu Txinako harresia handiari buruz dakizun guztia. Txinako harresia Kristo aurretik 3. mendean eraiki zen, eta oso luzea da, 6.400 kilometro. Bere prozesuan bertan lan egiten zutena, gaizkileen lapurren eta langileen menpe zeuden. Eta asko eta asko bil egin ziren. Horregatik, Txinako harresiari munduko jarritik luzeena esaten zen. Interesgarria. Soldadua zer esan duzu soldaduen buruz? Terrakotazko soldadua lurrazpian aurkitu zituzten ura aurkitzeko zulo bat egiten ari ziren. Eta milaka soldadu zeuden. Denak aurpegin desberdinarekin. Eta batzuk beraien zaldia eta guzti. Esaten dutenez, Txin izeneko enperadore baten armada zen. Zein interesgarria den mundua ezagutzea. Berriro jaioko galit munduaren buelta osoa emango nioke. Bai ama, toki politakoa daude, baina esan behar dizut Euskal Herria bezalako parajerik ez dagoela. Eta orain hemengo kulturaz eta musikaz ahaztu ez garela ikus dezazuen, geure lopura den abesti bat abestu eta dantzatuko dizuegu.